Nor da Jose Mari pertsona eta nor da Jose Mari idazlea? Bueno, bi gauza diferente dira, logikoa den bezala, bada idazlea eta bestea da pertsona arrunt bat. Gertatzen dena da, askotan idazleo asko egiten dugu hori, pertsonaje bihurtzen dela pertsonaje arrunta. Esan nahi dut, gauza asko nire bizitzatik sartzen ditu dela nire liburuetan. Askotan esaten diate, igual nire novela bat irakurri nire liburu bat, eta esaten diate, hau zuzea edo dana dago asmatuta, bueno, askotan da erdia eta erdila. Historia batean erdila asmatu egiten duzu, baina beste erdila da, zuk ikusitakoa, zuk entzundakoa, zuri gertatutakoa, eta orduan zure pertsonai arruntoi sartzen da liburuan. Orduan batzutan bilak nahastu egiten dira. Teorian izan beharko luke bi gauza diferente, ez? Baina askotan nahastu egiten dira, eta ezin da jakin benetan zerran bat eta zerran bestea. Ulertzen? Zergatik inspiratu zara liburu hau idazteko jaken historian? Bueno, lehenago, esan dutela, nik dauzkate liburu asko zuentzako idatzita gaztentzako, eta horietatik asko die zuen gazteen arazoak kontatzen dituen liburuak, ez? Esate bateako ezinegonak, adinarekin lotutako kezkak, maitasunak, desamodioak, holako kontuak. Eta behin zure bezalako mutil batek esan ziten, bueno, Jose Mari, liburu horiek ondo daude, baina ez daukezu liburu bat hortik aparte hola fuerte xamarra, hilketak, odola, asasintzea, prostituzioa, halako gauzak, eta ez neukan. Zen, bueno, lasa egingo dut. Eta orduan bururatu zitzaitzen, ni orduan Londresen bizi nintzen, eta auzo horretatikan pasatzen nintzen, eta esan, bueno, hemen aspaldi egon zen historia bat, Jack the Strip batzailea bizi zana, eta orduan hasi nintzen kale horiek eta errekorritzen, eta orduan pixkanaka hasi zitzaiten historia burura etortzen. Noiz hasi zinen idazten eta noiz utxiko diozu idaztari? Bueno, noiz hasi nintzen idazten. Niri beti gaztetatik gustatu izan beti asko irakurtzea, historiak entzutea, jakin minoi eukie txiki-txikitatik, ez? Eta 12-13 urterekin hasi nintzen idazten, ipuintxo batzuk bialtzen igual lehiaketa batera, igual akaso irabazi lehiaketa hori eta animatu, orduan 13-14 urterekin hasi nintzen irakurtzen eta zertxo baita idazten, hori da gauza bat. Jo, liburua gero kaleratu, publikatu, geroago hasi nintzen 22 urterekin edo horrela, bi gauza diferente. Eta noiz arte, ez zer pensatzen, niri beti lehenago gustatzen zitzaitena, oaine gustatzen zaiti, irakurtzea, historiak entzutea, jakin minoi beti daukat. Eta irakurtzen bazu, lotuta dihoa baita nire kasuan nintzat idaztearekin. Orduan, momentuz pentsatzen dut jarraitzea. Orduan, oaingoz ez dut pentsatu inoiz ustea alde batean. Non idazten duzu? Baduzu maniari idazteko momentuan? Bueno, idazleo geha nahiko maniatikoak. Bueno, idazleo daukagu suerte bat, eta idazteko ez da behar da folio bat eta boligrafo bat. Orduan ni hainaiz paseatzen edo parke batean edo trenean zerbait buruatzen zait, beti daukator eta apuntatzen dut oharrak eta horrela. Eozin lekutan, baldin bazea piano jotzaile bat edo eskultorgile bat, behar dezu egun leku batean, behar dezu piano bat, baina guk idazleok eozin lekutan, baina normalean gero disiplina bat eta behar dezu eta etxean idazten dut, eta mania beti hori ba. Folio txurila, rotula gailu berdea, lehenengo ideiak eta egiteko, eta gero ja bigarren idazketan pasatzen dut ordenagailua. Nola antolatzen duzu liburua idazteko lana? Egiten duzu eskema bat aurrena, gero nondik ibili jakin izateko? Bai, aurrena nik ez dut ezer egiten, hain naiz nire bizi modu normala egiten, ideiak etortzen zaizkit pila bat, eta orduan apuntatzen dut kuadernoan. Dauzkat kuaderno asko, oharrakin, eszenakin, irudiarekin, eta hori hor dago. Eta bapatean ikustezu irudi bat. Jazta. Eta irudio ikusten detenen, orduan hasten naiz, orduan badakit hortikan etor daitekela zerbait. Eta orduan, horren inguruan hasten naiz gehiago pilatzen, ikusten nire apunte guztiak, eta normalean dauzkat apunte pila bat, kuaderno pila bat apuntekin, baina momentuz hori ez da ezer. Lehen irudi hori ikusi arte. Orduan hasten da prozesua.
Zergatik bihurtu zinen idazle? Bueno, dago lotuta dena esan den kontuarekin, jakin min izugarria daukat, nik beti gustatu zaizkit historiak entzutea, historia jakitea, eta hor liburuetan beti daukazu. Pentsatu gaur egungo bizimodua oso azkarra da, notizia batetik bestea, lekuak entzen diote bata besteari, baina liburu bat idazteko, zuk hartzen duzu liburu on bat, eta badakizu idazle horrek behar izan dula gutxienez 3, 4, 5 urte mamitzeko. Orduan liburu hortan beti daukazu zerbait. Ez da momentuan bururatu zaizun tontakeri bat, esate bateako bain dago sare sozialak eta Twitter, eozein momentun tontakeri bat eta sartzezu. Momentuko tontakeri bat, horrek ez du ezertako balio. Liburuan beti dago erreflexio bat, lan pila bat, 5 urteko lana, 3 urteko lana, 7 urteko lana. Orduan badakizu, liburu hori idatzi duenak hor zerbait tajuzkoa jarri nahi izan dula, ez. Orduan horregia balio bat daukan entzako. Zergatik bihurtu zinen irakurle, noiztik? Bueno, txikitatik historiak entzun, persona helduei, nire aitona zanari entzuten izkion historia asko. Ni garai hartan, zuek ezingo zuen sinistu, baina ni txikian nintzenen etzeon telebistarik. Asmakizun adelantoik handiena zen irratila. Eta ni irratilan, goatzen naiz txikitan, 7-8 urterekin, ohean sartzen nintzen, eta ni ohe batean nengoen hemen, eta hemen nire aita, eta aitare goiz sartzen zen ohera, eta beti irratia zeukan jarrita. Eta garai hartan zeuden programa asko, goatzen naiz programa bat, novelas ejemplares, kapitulotan, eta orduan nik ohean begik itxita eta historioiek entzuten, juntzizaizkiten hemen geratzen, eta gaur egun ere, oidan ere idazteko modua, esan nahi dut irudi bat ikusten dut, eta gero ja martxan jartzen zait buruan hainbeste gauza, eta hori da txikitatik datorren zerbait, jakin min hori. Nola ikusten duzu euskal literatura? Bueno, ondo ikusten dut, oso ondo ikusten dut. Gu idazten hasi ginenen oso gauza gutxi zeon euskeraz. Haure, akaso ezingo zuen sinistu, baina ni zuen adinekoan nintzanean euskeraz ezintzan hitz bakar bat esan. Estudio guztik, ikasketa guztik danazien gazteleraz. Etze honen zer euskeraz kasik irakurtzeko, ezintzan euskeraz hitz egin, zan oso epoka iluna tristea, ez? Orduan urteak pasa dira eta orain gustua duen o interesa daukan batentzako euskal literaturan dauzka liburu mordo bat oso onak euskeraz, abentura, misterio, intriga, historia, modioa, danetik badauzkazu liburuak euskeraz, eta hori oso urte gutxitan. Hizkuntza baten historian 40 urte ez da ezer. Eta 40 urte hauetan asko aurreratu dugu. Orduan nik baikor ikusten dut egoera, asko aurreratu dugula denbora gutxian iruditzen zait. Eta nola ikusten duzu gazte literatura? Arlo berbere hortan sartuko nuke, asko idazten da, danetik dago, aukera, gazte jendea dauka aukeran liburu mordo bat. Gure garaian, ez zeon, ezer, nik gaztetan euskeraz, bazeun liburu bat Xabiertxo, deitzezena, hola histori laburrak, Xabiertxo ondartzan, Xabiertxo gurasoekin mendian, estena txikiak, ez zeon gaztentzako ezer euskeraz, ezer txorek. Eta guain dauzkazue, 100.000 liburu, danetik, batek esan, nire gustatzen zait kirola. Bueno, badaukazu liburu bat, euskeraz, kirolarekin lotua danetik dago. Hoi da, aberastazun izugarria daukagunan ikuste. Eta nola uztartu ditugu liburua eta teknologia berriak? Bueno, hori da beste... Batzuk alde daude, beste batzuk kontra, aldaketak datoz, dudarik ez. Gazte jendeak 1000 gauza dauzka teknologiakin lotuta, denbora azkarrago dijoa, ez dugu garai bateko patxara hori liburu luzeak irakurtzeko, aldaketa bat etorriko da. Baina, bueno, jakin behar dugu egokitzen, ez? Ni ez nago kontra, nik
liburu asko, nik nire liburua nik etxean dauzkat 6.000 liburu paperezkoak. 6.000 liburu nire biblioteka personala. Eta hortik aparte, oain, hasi naiz liburu asko erosten, segitzen dut erosten paperezko liburuak, baina e-book, badakizu zer diren, beti daukat hemen viajetan eta zehatzeko, hemen daukat zer bat, iPadoitako bat, eta hemen dauzkatu antxe bertan, ia 200 liburu. Erositakoak, eta hemen trenean joan eno, hemen dik irakurtzen. Hemen ezingo nuke haman motxila hontan 200 liburu. Gehien bat, 2 edo, eta hemen dauzkat 200. Orduan, ni ez nago teknologia berrien kontra, jakin behar da ondo uztartzen bilak ez. Gozatzen da benetan itxaldi bat ematen? Bai, gozatzen da gehien bat ikusten hitzaldia ematen baino gehiago gustatzen zait jakitea ze iritzi duzuen zuek igual nire liburu bat irakurtzen duzuenean ze irutu zaizuen. Ez da bakarrik nik hitz egitea denbora guztin da, baita ere jakitea zuei gustatu zaizuen, ez, esan hau ez zaigu gustatu, hau da oso aspergarria, hau gustatu zaigu, hori da, pixkateon behar du bi aldetatik harremana, ulertzen. Eta zelan zabiltza teknikaldetik? Nola teknikaldetik? Baloratu zeure burua, nola da zure teknika idaztean? Teknika idazteko? Bai. Idazteko orduan edo? Bai, idazte. Ni daukate ibilbidea nahiko luzea, esan nahi dut idazten duzun bitartean da irakurtzen duzun bitartean ikasten zoaz. Ni hasi nintzen esan dizuen bezala irakurtzen 13-14 urterekin eta egunero segitzen dut. Ia egunero idatzi egiten dut. Ia egunero idatzi, baina egunero irakurri egiten dut. Egunero. Oira jun baino lehen, eguardian, arratsaldean, orduan, hainbeste urtetan irakurriz eta idatziz, uste dut zerbait ikasten duzula, ez? Pentsatzen dut, hori pentsatu nahi dut. Eta estilo aldetik, zer ez logitza? Estilo aldetik ikusi behar da, ze liburu idatzi nahi duzun, zein dan gaia eta norentzat. Oso diferente da ni idazten dutenen 6 urteko umentzako, edo novela bat helduentzako, edo zuentzako, edo asko ditut letrak baita ere abeslarientzako, abesbatzentzako, diferente da. Orduan ikusi behar duzu horrena ze kontatu nahi duzun, eta norentzat. Eta orduan bi gauza horiekin, eta baki beharko zuen nola. Novela bat baldin bada, helduentzako gai sakon bat, orduan hiztegia ere, ezin duzu hiztegia erabili 6 urteko umeekin erabiltzen duzuna, ez? Orduan bi gauza horiek kontuan hartu behar dituzu gero jakiteko nola idatzi. Eta zelan zabiltza transmititzeko indar aldetik? Transmititzeko? Indar aldetik. Nola indar aldetik? Transmititzeko indar aldetik, saioetan eta bernola nik indarra badaukat, gustatzen zait ibiltzea batetik bestea, zu bezalako jendearekin, hitz egiten, esperientziak trukatzen, indar aldetik nahiko ondona. Uste dut, bai. Eta zelan zabiltza plagizon palandre bezala? Nola? Plazagizon palandre bezala. Plazagizon bezala? Bai. Aurrekoekin lotuta bezala, gustua egoten naiz ni, gustatzen zait. Gustatzen zait baldin badago hartu eman bat. Ulertzen ez zaitera gustatzen da etorri. Itzein ordu bete bi ordu, eta alde. Ez, gustatzen zait gero jakitea zuen iritziak, ze iruditzen zaizuen, pixkatean behar du hartu eman bat. Da pilota bezala frontoian. Bota, baina gero etorri behar du pelota. Ulertzen imaginatu bota, eta galtzen dela pelota ez. Nik zerbait esan, baina nahi dut jaso zuen iritzia eta horrela. Bukatu dugu. Oso ondo. Eskerrik asko zuei. Gustua egon naiz, bai. Sartu da, grabatu da.